Kaixo, Maitane Basasoro naiz, ikaskuntza zerbitzua errealitateak eraldatzeko metodologia gisa Topagune ikastaroko zuzendarietako bat, Irati Leonekin batera. Eta, animatu nahi zaituztegu parte hartzea antolatu dugun ikastaro honetan. Aukera edukiko dugu ikaskuntza zerbitzua metodologian sakontzeko, eta helburua izango da, metodologia honek ematen duen ingurunarekin eta komunitatearekin harremanak sendotzeko ematen duen aukera honetatik, ikaskuntza metodologiaren oinarrizko printzipioetan sakontzeko eta horrelako proiektuak diseinatzeko eta garatzeko urratsak zein diren ezagutzeko. Beraz, animatu nahi dugu hezkuntza testu inguruan dabilen profesional eta irakasle oro parte hartzea, ekainaren 25ean eta 26ean Miramarren edukiko dugun Topagune honetara.